Garapen jasangarrirako munduko aliantza bizi berritzea. Batasunak indarra dakar, baina individualismoaren ondorioz sortutako ahulezia eta porrota ere ekiditen ditu. Planetako eragileen arteko aliantzak eta lankidetzak abian jartzea funtsezkoa da, gainerako garapen jasangarriaren helburuak betetzeko. Gainera, helburu bateratuetan daude oinarrituta. Pertsonei eta planetari ematen diete lehentasuna, eta beharrezkoak dira munduan naiz tokian. Horrez gain, berdintasunezkoagoa den merkataritza sistema unibertsala ere sustatu beharra dago, eta baliabideak zein laguntza finantziarioa behar dituzten krisi humanitarioak estali behar dira. Nola, lankidetzak egin behar dira, eta baliabideak egoera txarragoan dauden eremuetarantz bidibideratu behar dira. GJH-ak lortzeko denok bat egin behar dugu, gaur atzo baino hurbilago gaude lorpenetik. Kanpaina hau, aliantzen indarraren erakusgarrira, tokiko proiektu moduan sortu zen, eta gaur egun 18 herrialdetako 40 enpresa gara. Beraz, 500.000 inguru lagun eta 18.000 voluntario baino gehiago daude inplikatuta. Zuk zeu, gainerakoentzako eredua izan zaitezke. Egoera aldatu zuena izan zaitezke. Zeure dirua eta denbora inbertitu ditzakezu norbaitentzat bereizgarria den jarduera batean. Inoren laguntza, lankidentza eta batasuna munduko giza abegi handiena da. Bat, informazioa edukitzea, tokiko albisteak entzutea eta garapen jasangarrirako helburuetan egunean egotea. Benetakoak dira eta bete egingo ditugu. Sare sozialen bidez, bete-betean parte hartu dezakezu bertan eta inspirazioa izan zaitezke zeure harremanentzat. 2. Herrialdeko eta tokian tokiko erkidegoko liderrak aukeratzeko eskubidea erabiltzea. Nor diren eta zer egingo duten jakin behar dugu. 3. Adiskideei eta familiari geure kezken berri ematea eta geure artean bat egitea. Ekintza erkidea sortu ahal izateko. Esate baterako, elkarrekin egindako bidaiako argazkien egutegia egitea eta salmentako mozkinak herrialde horretan premia handiak dituztenentzat izatea. Elkarrekin dena errazagoa da. 4. Borondatezko lana balio eta gizarte partaidetzarako tresna moduan abian jartzea eta sustatzea. Geure ekintzak aukeratzea. Eta gandikzioenez, ikusi nahi duzun aldaketa izan zaite. 5. GJH-ak doako material eskuragarrien eta borondatezko lanerako programen bidez sustatzea. Lan egiteko lehenengo urratsa da.